Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, ongi etorri bigarren kafera. Dobri den. Privet, ito Bitorokoif. Gaur, ekainaren 6, errusiar hizkuntzaren eguna da. Nazio Batuen Erakundeak sortu zuen egun hau 2010ean. Erakundearen hizkuntza ofizial bakoitzaren aberastasun kultural eta historikoa aitortzeko helburuarekin. Egun zehatz hau, Alexander Pushkin idazlearen omenez aukeratu zuten. Pushkinek estilo narratibo propioa sortu zuen drama erromantzea eta satira nahastuz. 1820an olerki lirikoak eta Errusiako folklorean oinarritutako Rusian eta Lyudmila poema narratiboak argitaratu zituen. Oso harrera ona izan zutenak, baina idazki iraultzaile batzuen erruz, Errusiako hegoaldera erbesteratu behar izan zuen. Hurrengo urteetan landako bizimoduaren eta Lord Byron ingelesaren olerkien eraginez poema narratibo gehiago idatzi zituen, denak ere erromantizismo eta musikalitate handikoak. 1823an bere lan handienetako bat izan zena idazten hasi zen, Yevgeni Onegin. Eleberri horretako errealismo poetikoa Errusiako eleberrigintza modernoaren abiapuntutzat hartu ohi da. Bere hainbat lan Tchaikovskik musikarako moldatu zituen. Eta badakizue nola hiltzen? Emazteari buruzko esamesak zirela eta baroi frantses baten aurkako dueloan hiltzen. 38 urte zituela. Epika gehiegi. Eleberrigintza aldatu zuen errusiarretik, denbora pasak eraldatu zituen errusiarrera. Izan ere, gaurko egunez, Alexei Pasitnov programatzaileak Tetris bideojolasa aspatu zuen. Bere izena tetra eta tenis hitzetatik dator. Tetra zenbaki aurrizki greziarretik dator. Jokoaren pieza guztiek 4 segmentu dituzte eta tetrominoa da euren izena. Eta tris, Pasitoven kirol gogokoena da. Trisa edo tenisa? Bideojolasak aldatu zituen asmakuntza batetik, gastronomia aldatu zuen beste batera. Ziurrenik askok honezkero ikusiko zenuten Google bilatzaileak egin duen gaurko du dela. Gaurko egunez jaio zen Angelo Moriondo, italiar asmatzaile eta enpresaburua. 1884an espresso kafe makina patentatzeagatik ezaguna. 19. mendean, kafea negozio handia zen Europan. Kontinente osoan loratzen ziren kafetegiekin, baina kafearen prestaketa prozesu motela zen eta bezeroek asko itxaron behar izaten zuten. Hori konpontzeko, Europa osoko asmatzaileak lurrun makinak erabiltzeko moduak esploratzen hasi ziren, prestatzeko denbora murrizteko. Azken finean, lurrunaren aroa zen.
Ziuraski patente eta prototipo ugari egin ziren arren, makina asmatzea Angelo Moriondori egozen zaio. Makinak galdara handi bat zuen, ura berotzen zuena, eta bigarren galdara bat, kafea lurrundu eta infusioa osatuko zuena. Moriondoren asmakizuna ura zein lurruna erabiltzen zuen lehen kafe makina izan zen. Es como el café rico que me bebo cuando me despierto, piel marrón, ojos negros, no puedo mirarte sin pensar en cómo acariciarte, esa carita de ángel, no puedo más, pienso en ti cada día, estoy encerrada, no encuentro la salida, cuando me tocas siento que floto, solo pensarte me sabe a poco. Eta bigarren kafean noski derrigorrez aipatu behar genuen asmakuntza hori. Noski, eta saio honetan kafea bezain beste gustatzen zaigun beste gauza bat aipatu behar dugu. Badakizu zer? Zer? Jazza. Ai. Gaurko egunez, 1981an, Stan Getz estatu batuar saxofoi jotzailea zendu zen. Jazzaren historiako saxofoi jotzailerik handienetakoa izan zen. Eta eragina izan du jazzean ez ezik pop musikan ere. Urterekin Dick Rogersen orkestan debutatu zuen musikari profesional gisa, eta 9 urte luzez etengabe ikasten aritu zen 10 bat big bandetan, Benny Goodmanekin besteak beste. Berarekin lehenengo soloak grabatu ostean, mendebaldeko kostaldera joan zen, eta bere hirukotea sortu zuen, Hollywoodeko swing klubean parte hartzeko. 1957an, eta formazio txikietan denbora luzez aritu ondoren, Woody Herman orkestra zuzendariak guztiak kontratatu zituen bere orkestrarako, eta horrela sartu zen Stan Getz historiako jazz banda onenetako batean. 1958ko abenduan bere solo historikoa grabatu zuen, Early Autumn. Gauetik goizera, bere izenak nazioarteko ospera egin zuen salto. The Sound ez izena jarri zioten, eta dozenaka saxofoi jotzaiek gogorrekin zioten ura imitatzen saiatzeari. Drogekin arazoak eduki ostean, berriro lehen postuetara itzuli zen 1962an, Charlie Bird gitarra jotzailearekin batera jazz samba bossa nova diskoa grabatu zuenean. Hurrengo urtean, Gilberto gitarra jotzaile brasildarra ezagutu eta Getz Gilberto grabatu zuten. Que coisa mais linda, mais cheia de graça, ela menina que vem e que passa, num doce balanço caminho do mar. Moça do corpo dourado do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. Doinu hauekin bai ondo, festarako, dantza egiteko, deskantzatzeko, edo da kalean jolasteko. Badakizu zerekin jolastu dezakegon? Zerekin? Joio batekin. Gaur, joioaren mundu eguna da. Jostailu hau Donald F. Duncanek egin zuen ezagun eta horregatik jaio zen eguna aukeratu zuten efemerida ospatzeko. Joio hitzaren jatorria filipinarra dela uste dute adituek, tegalogean badator esan nahi duena. Jostailu hau sokan zehar mugitzeko moduagatik. Ospatzeko, Islandian egingo dute World Jojo txapelketarako entrenatzen az gaitezke, Zer iruditzen? Pixka zaia, Ez? I'm not going nowhere, I'm where I'm meant to be, so I'm not going nowhere, you run back to me, I'll be here till tomorrow. Baina, joioa bezala, gu ere bagatoz. Gonbidatoi ongi etorria emateko prest gaude. Idoia Dabila Uzkudunek telesai eta filmen zerrenda osatu du. Tira, ea gaurkoan entzule guztiak asebetetzen dituen. Naroa Zabaleta Etxeberria izango dugu gurekin. Conscious Design Award irabazi du Lesboseko errefuxiatuen kanpamenduetan emakumeen segurtasuna bermatzeko sortu duen proiektuagatik eta kontatzera etorriko da.
Eta duela 60 urte, gaurko egunez, Japoniako zinemagile ezagunenetako bat jaio zen, Hirokazu Koreeda. Eta hori aprobetxatuz, bere bizitza gehiago ezagutuko dugu gaurkoan. Eta liburu sortaren irabazlean norden jakinaraziko dizuegu. Zortean parte hartzaile guztiei, hau da, urtiretasuna. Ba, gizu idoiak parte hartu duela, lotxagabean. Baina hori zintzan. Oi. Ekainak 6 ditu, astelena da, eta hau, bigarren kafea da. Zuekin, ahotsik gabeko erregina, Amaia Resende Egiluz. Kaixo. Eta zuekin, ahots dun eta bazkari dun eta mila plan dun. Oian Amaritoren agen, be? Kaixo, txaleon. Eta ni goiuri ez izan handia naiz. Eta hilekoak akatu egingo nau. Ba, ez dira 5:21, arratsaldeko 4:13 dira. Hau, bigarren kafea da, bigarren kafearen 214. saioa, gu 3 gara, Laster 4, eta hasteko presa gaude. Eta beti bezala, maite dutekin hasiko gara, baina gaur maite duta, ez duzu ez, zuk? Ez da, zuk ere esango lehenengoa bintzat, gero aipatuko duzu. Esan dut, mira, ostegunerako jaba dauzkat, orduan gordeta. Ez. San nahi nuena zen, ez zarela zu hasiko Oiana, ez zarela zu hasiko Amaia. Vale. Ez dela idoia hasiko, Ui. naiz eta perreso dagoen mikrofonoren aurrean. Gorka hasiko da. Idatzi digulako, Bergarako sari bat irabazi duela antzerki batengatik. Aiba. Beraz, zorionak. Gorkak jarri du, zorion txukea, gora antzerkia. Banoskerietz, gora antzerkia, gora zu eta kontatu beharko diguzu sari horren inguruan gehiago. Amaia? Ba, nik baneukan bat prest, eta gaur beste bat sortu zait. Ai, kendo ingo... Ez dizut kenduko lasai. Lasai, bakitazin izango den zuria. Baina ez. Orduan, erabaki dut, biak esango ditutela, biak irutu zaizkiterako garrantzitsuak. Orduan, hartuko dut eskubide hori.
Eta lehenengoa da, noski, nola ez lezako jaiak. Azte buru honetan izan diren. Bakit astuna izan daitekela, gai honekin benetan, ondoko jaioenak dira. Bueno, txatean jarri dute, Amaia hacemos festak. Ba, ondo, oso ondo. Ondo egiagian, ez. Ahotsa zeo zergatik da hola, ala? Oin denak dauka zentzua ez da. Bai, boin kontatu nahi. Nahiko nuke, baina ez dut uste festegatik izango. Ez taipa. Baina, bueno, lezoko festak, lezoko giroa, lezoko jendea, batez ere lezoko jendea. Hemendikan egin nahi die, Txatau zuentzat. Bigarren kafearen txatau zuentzat. Egin nahi diet, ze benetan eske ze jende jartarra gehan. Ze langileak, ze ez dakit esan festazaleak, baina giro honeko festazaleak, Eta jendean parte hartzea edozein ekintzatan. Beraz, bueno, hori da, nire lehenengo maite duta. Eta bigarrena da gaur, iritsi nahi zela ni irratira eta Goiuri bakarrik zegoen. Bai. Eta zegoen horre iskina batean, gaixua, zokoratuta lanean. Bai. Eta, bueno, segia itzekten, zemuz guraztu burua, eta zin egun, eta ezakizai da, bueno, eguna, orain arte, saioa hase baino ordu bete lehenago arte, bakarrik egon gara biok, eta pasazizkigu hainbait gauza arraro. Baina konturatu geha, dakagula kriston telepatia. Kriston telepatia. Osa, Goiuri eta nire arteko telepatia. Eta gure mugikorren arteko telepatia. Ez da normala. Ez. Eta oso polita irutu zait. Ze oso polita da gure arteko telepatia hori. Orduan, hori da nire beste maite duta. I've been holding back tears while you're throwing back beers. I'm alone in bed. You know why I'm afraid of change. Guess that's why we stay the same. So tell me to leave, I'll pack my bags, get on the road. Find someone that loves you better than I do, darling, I know. 'Cause you remind me every day I'm not. Eta zure maite duta Oiana? Begira, niri aurreko ostegunean gustatu zitzaidan Iñigok egin zuena. Intzitun hiru. Maite duteza, maite duta eta maiteko nuke bat, bai, ez? bai. Gaur esan dut, zergatik ez? Gaur baina ez dago bera, nik egingo dut hori. Oso ondo. Bai, ordun, ez dut maite, gaueko autobusetan edo edozein autobusetan zoazela, zure aurreko eserlekuko pertsonak atzeaino aulkia botatzia, ez esan gabe. Ez dakit badakit, eskubidea dugula denok, egin dezakegula eroso gogoatzela denok, eta egia da denok egingo bagenu, atzeraka ondo. Baina ez dakit, ni beti galdetzen dut, aizu barkatu axola zaizu, ez dakit pixka botatzia, eta aurrekoan gaueko autobus baten indoan gaina gauean, lokartu nahian, ezin horretan, eta batean aurreko emakumea, zaka! Eta ni hor, bale, eskerre asko, ez? Gorrotu dut, eta gorrotu dut eraberean, ordu hoietan telefonoari pehatuta izketaldi luze horiek edukitzen jaten den bategia da, ez ditza dela hori suertatu, zorionez 11etan hartu nuen autobusean bat, hasi zan izketan, eta esan nuen mesedez ez da horrela izango bidaia osoa. Eta ez, baina, izan ziteken, eta ez. Hori orduan ez dut maite. Aldi berean maite dut, asteburu honetan hola azken momentuko erabaki bat hartu nuen, bai ez joan, bidaia batera, eta da ondo ez zitzaidan, eta maite dut, badaude lagun batzuk ez, nik han ikusi dut berriz ere hauetako lagun bat, nik Madrileko oso lagunon bat dut, egia da ez dugula hainbeste ezagutzen elkar, baina ze jatorra hartzen zaituen, beti ze jatorra den leku guztietako jendea hartzen du bere taldetxoan, gonbidatzen zaitu guztira, ez dakit, hain atsegin hartzen zaituen lagun hoien maite ditut, ze hau bera, Bartzelonan egon gara azken asteburu hontan, eta bera bertan zegoen, nik ez nuen loiteko lekurik, azkenean berak hartu ninduen, bere lagunekin, bere lagunak ere oso irekiak, eta horrelako jendea ze eskuzabal eta ze atsegina den, eta maite ditut horrelako pertsonak. Eta maiteko nuke, lasaitasun pixka batzutan. Hori uste dut, askotan agian maite duten batean esan dudala, baina momentu enten maiteko nuke, hoxe batzutan lasaiago bizitzea, agia da, nerekin doan zerbait dela agian, ez? Holako alde batetik bestera ibiltzea hau, baino akaso ikasi barko nuke eta maiteko nuke gaitasun pixka gehiago horretarako. Lortuko duzu. Ea ba. Memories that follow me
Arratsaldeon, Idoia Dabil Uzkudun. Oh, zentsura! Arratsaldeon, Idoia. Bai, probatzen. Probatzen. Bai, ez da? Kaixo. Bai, hemen dago Idoia, juhu! Zure maite duta elkarbanatzeko prest zaude? Bai. Oso ondo, bota. Bueno, nire maite duta pixkat, ez da, sentimentala pixkat barregarriagoa da, ze. Apirilean Morbius estrainatu zen. Bai. Ez zuen arrakaste handirik izan, kritika oso txarrak, eta azken asteotan meme bilakatu da. Eta Sonic dala, bueno, ekoiztu duenak, ikusi du segulako bueno, bazeo jendea horri buruz hizketan ari zela interneten, eta esan dute, guazen berriz estreinatzera filma. Jendeak ikusi nahi duela. Eta izugarrizko porrota izan da bigarren estreinaldi hau ere. Bai, nik pentsatzen hon bigarren estreinaldi hau arrakastatxoa izango zela. Bai, zirudien, ez da nik ero iso pentsatu dut. Buelta mantzuen eta begira ze aldaketa. Esan behar nuen, pelikula txarri batentzat ez dago meme bilakatzerik bezalakorik, baina kasu honetan ez. Ze pena. Batzutan kultuzkoa bilakatzen dira eta hauazen ikusteko benetan zein txarra da, baina horretarako ere ez zuen interesi jendea. Eta maite dut maite ditut memeak eta interneteko kulturaren boterea horrelako gauzak gertatzen direnean. Nere maite duta honakoa da. Eta pentsatzen nuen Amaiak lapurtu ingo zidala, baina ez da egitezet. Bueno, bigarren kafean goizetik lan egiten dugu. Eta hemen egoten gara gure laborategi honetan. Eta batzutan, jendea bisitan etortzen da. Eta adibidez etortzen da askotan Ander Zuiaga musikan aditua, gitarra jotzaia, gitarra eta beste hainbat instrumentu. Eta etortzen da bere alaba eta bere txakurrarekin. Eta Laila izena du txakurrak. Eta gaur etorri dira, guri goiza alaitzea, baino Laila dardarka zegoen. Tiro hotxak entzun dituelako, ez dakigu zergatik, baino nonbait iztariren bat, ez dakigu, bazebilen eta beldurtuta zegoen eta dardarka etorri da. Eta orduan gurekin egon da, eta guk mimo asko egin dizkiogu, horrela lastandu dugu, eta Anderrek aldegin behar zuen, eta hasi da Ander ateratzen alabarekin, eta Lailak etzuen joan nahi. Eta Laila etorri kalera, eta Lailak etzuen joan nahi. Laila gustora zegoen hemen, eta behin eta berriz deika, eta Lailak geratu nahi zuen irratian. Eta oso politia iruditu zait, nola Lailarentzat gure laborategia espazio seguru baden. Eta oso politia da, eta Laila oso politia da, eta oso isalatu da zegoen, naiz eta zerratu egin garen bera norbaitek bildurtu egin duelako, eta hori zaigu gustatzen. Hori ez, bai. Baina bestela politia zen gertatutakoa, beraz, hori maite dut. Eta horrekin, zer uste duzu, azteko moduan gaudela? Bai, esango nuke baietz, ezta? Nik esango nuke baietz. Beraz, aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Time ago, I can still remember how that music used to make me smile. And I knew if I had my chance that I could make those people dance, and maybe they'd be happy for a while. Astelenetan, Idoia Dabil Uzkudunek puri-purian dauden telesaien eta pelikulen zerrenda osatzen du. Guk hemen gero eztabaidatu egiten dugu, aukeratu egiten dugu zer ikusi eta zer ez, ze batzuetan beldurrezko gauzak ekartzen ditu, eta hori badakizu adibidez nik ezin ditu dela ikusi. Baina, etortzen da eta gomendioak egiten dizkigu. Gaur,
zerrenda osatu du, baina ez gara hasiko zerrenda hortan dagoen lehenengo pelikulatik. Ez? Ez, hasiko gara Idoiaren kamiseta aipatuz. Izan ere gaurkoan Idoia da bilauzkudunek Fast and Furious pelikularen kamiseta ekarri du. Idoia, ze guapoa, Bai, oso polita da. Nire kamiseta gustokona dela esango nuke. Da lehenengo pelikulakoa, azkenekoa, Hirugarrena. Tokyo Driftena. Eta hori da zure sagako zure gustokoena? Bai, askok esaten dute okerrena dela. Hoxe esan behar nizun, askorentzat badu bere identitate propioa eta oso desberdina da beste guztiengandik eta oso historia guapa da. Udaran Tokion egon zinean, ez zinen bai biliko zu horrelako kotxeetan, ez da? Ez, hori txarrez ez. Eskerrak guretzako. Baina badakit horrelako karrerak egiten direla. Eta bertan lagun bat badut eta esan zidan horrelako karreretan egon dela ikusle bezala, baina gertatzen dira. Ba, orduan, gaurko lehenengo gomendioa, horrela iaia konturatu gabe, oarkabean, Fast and Furious Tokyo Drift. Tokyo Drift edo Tokyo Race da? Tokyo Drift. Igual inglesezkoa da eta gaztegeraz edo beste izen bat jarriko zioten. Egia da, bai, balitika. Drift. Bai, drift. Osondo, ba, horixe. The music died. I started singing bye bye Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee. Baina gaur zuk hemen Gidoian prestatu duzun lehenengo pelikula beste saga garrantzitsu bada. Bai, Jurassic Worlden 3. atala datorkigu, ostegunen honetan. Etziazue galdetu zergatik estreinaldiak aste honetan ostegunean diren, ekainaren 9 iritsiko da. Ez dut arrazoirik aurkitu, ekainak 10 ni dakidala ez da jaieguna. Ez, nuke esango. Ba, aste honetan estreinaldiak ostegunean iritsiko dira. Horien artean, Jurassic World Dominion, trilogia berriaren azken atala. 2015an atera zuten lehena, Colin Trevorrowek zuzendu zuen, eta hau ere berak zuzendu du. Jurassic World Fallen Kingdom filmean, Nublar Irla parke berria zuena suntsitu egin zuten, baina dinosauro batzuk alde egin zuten. Eta 4 urte beranduago, gure artean bizi dira dinosauri horiek. Oreka auskor batean bizi dira gizakiak eta dinosauroak, eta pixkanaka ikusiko da gizakia harrapakari nagusia izaten jarraituko duen, edo ez? Zuek edukiz duzue dinosauriokiko horrelako zaletasuna? Ze ni txikiagoa nintzenean, bazegoen nik uste nire inguruan horrela eromena. Bai, dinosauriokiko? Bai. Bai, da hori edo Egipto? Ni Egipto. Wow. Ez beste. Vale, nik ere ez. Egia da, txikitan dinosaurioekiko, zehola, bueno, jendeak ezagutze zitula eta horrela, nik ez. Eta gainean eri beti Rex, ez dakit nola den, tiranosaurio. Bera bizenagatik, ez dakizte, la grazia pixka bat, ez dakizte, jijijaja, eta beti, ni neiz beti, eta bueno, dakau gaina gure artean koina bat, eta bueno, hola ez, simaz. Baina eskenik, ez dakit ez da nola deitzen dien dinosauruak, ez da ze mota dauden, eta, inoiz ez deteuki, de hecho, ez jakintasuna. Nik fobia pixkat banien, ze zegoen PlayStation bateko joku bat etxean nuena, zala Dino Crisis. Eta, estena batean burua sartzen du leio batetik, Tyrannosaurus batek. Eta horrekin amesten nuen, nire logelako leiotik sartzen zela. Eta Jurassic World Dominionen trailer honetan ikusi daiteke antzeko irudi bat, eta hori ekarri dugu gora. Trailerra entzuten ari gara, eta streaming bidez jarraitzen duenak ikus dezake, haze lasterketak, dinosauren aurretik. Dinosauriei ies eginez. Se lo metiste a un dinosaurio. Sí. ¿Por qué? Chris Pratt eta Bryce Dallas Howard bueltan dira Owen Grady eta Claire Dearingen paperetan. Eta biek Macy bigarren atalean agertzen den aurra adoptatu dute eta elkarrekin bizi dira basoan. Baina trio honez gain,
trilogia originalekoa ere ikusi ahal izango dugu. Jeff Goldblum, Laura Dern eta Sam Neillek paper garrantzitsuak izango baitituzte film honetan. Guztiek interpretatu dituzte pertsonaia horiek ondorengo filmetan, baina lehen aldia da hiruak berriz elkarrekin daudela. Laura Dern ikusten dudan bakoitzan, burura etortzen zait elkarrizketa batean entzuniola, nola bera oso altua da, ez? Ez dakit zenbat neurtuko duen, baina ez dakit beste Hollywoodeko aktoreak, baina altuagoa. Eta kontatu zen nola pelikula batean, eta ez zuela esan ze pelikulatan, bere beste protagonistaren aurrean jarri behartzuen, ez? Elkarrizketa bat egon behartzuelako, eta aktoreak gizonezkoa askoz baxugoa zela. Eta gizonezko aktore hori kutxa batzuen gainean edo aulki batzuen gainean edo jarri ordez lurrean zulo bat egin zuten Laura Dern sartzeko eta beraz, altuera pixkat txikiagotzeko. Eta iruditu zitzaidan hain sinestezina nola hasteko bakoitzaren altuera hori bada, listo, ez? Bi protagonistak baizketan ari dira, Laura altuago da, listo. Eta kitxo. Baina gainera, erabakitzen duzu ez. Ez duzula desberdintasun hori egotea nahi. Eta horretarako zulo bat egiten duzu, emakumezko aktorea zulora sartzeko lotxagarria. They caught the last train for the coast. The day, the music. Idoia jakintzazula guk Twitterren jarri dugula Jurassic Park edo Stranger Things. Eta Arkakusok erantzun duela zalantzarik gabe Jurassic Park, Jurassic World. Ados zaude? Bai, nire. Ados nago horrekin. Amaia? Egingo dut defentsa Z generazioarena eta Stranger Things esango dut. Eta hoian azuk? Bai, esan ez dakiz esan, Jurassic Park edo Stranger Things? Bai. Ni ez naiz eta belaunaldikoa, baina momentu hontan Stranger Things gustarago ikusiko nuke, uste dut. Nik horregatik esan dut ere. Bai. Eta egia da nik Jurassic Park, karo, hori nire gaiekoa da zuena, ez da, ez? Lehenengoa. Claro, eta mairuan estrenatu zen lehenengoa. Hoixe, ni bakarrik nengoen hemen bizirik. Ordu niretzat bai izan zen gaztaroko pelikula bat, ez gaztetan ikusten duzuna. Baina ez dakit besteak ikusi ote ditudan, gehiago. Eta Stranger Thingsi orain igual, zea gehiago diotola kariñua edo. Bai, baina ez dakit. Bai. Nik esango dut Jurassic World, edo Jurassic Park, ze John Williamsen soinu banda, zora garri eruditzen zait. Gorkak ere Jurassic Park, dio. Baina telesail eta pelikula gehiago dauzkagu, eta Stranger Things geroago aipatuko dugu, ze orain pelikulekin jarraituko dugu, eta ez balin bazaizue Jurassic Park edo Jurassic World berria gustatzen, badago beste proposamen bat. Zero desberdina, The Janes izena du, HBO-n estrenatuko dena, ostegunean, Tia Lesin eta Emma Piltzek zuzendutako dokumentala da, aurtengo Sundance jaialdian estrenatu zena. The Jane Collective 70ko hamarkadan Chicagon martxan zegoen underground mugimendua zen, 1998 eta 73 urteen artean, 11.000 abortu ilegal burutzen lagundu zuen kolektibo honek. Eta 73tik aurrera, Roe versus Wade kasuaren ondorioz, zerbitzu hori eten zuten. Baina atxiloketak eta egon ziren kolektibo horretako emakumeen artean. Eta dokumental honetan, lehen pertsonan kontatzen dute zertan aritzen ziren eta urte horietan Chicagon gertatutakoa. Eta Talking Head eta artxiboko irudien bitartez kontatzen da guztia. Orain, 2022an Roe versus Wade sententzia ura balio gabetu nahi dute eta zoritxarrez aktualitateko dokumentala bilakatu da. Eta urtengo Sundance jaialdian
historiaren atala azaleratu den bigarren filma da The Janes. Phyllis Nagik zuzendutako Call Jane fikzioa ere gai hau tratatu baitu jaialdi berean. Oraindik ezin izango da ikusi, uste dute urrian edo azaroan estreinetuko dela, baina hori kurioso da, ez dakit sententzia honen ondorio da, baina gai berdina tratatzen duten bi film desberdin ikusi ahal izango ditugu aurten. Nik esango nuke, ez da horrelako egunerokotasun handia duten gaiak baliatzen dituztela horrelako telesaiak edo pelikulak aurkezteko. Esango nuke ez dela kasualidadea. Nik uste dut, baina ez dakit. Bai, ez dut uste. Oso, ez dakit nahi esan, kasualitate gehiegi, ez? Osa... Niri zalantza geratzen zaitze horrelako gauzek ekoizpen denbora bat behar izaten dute, eta ez dakit zehazkin noiztik handagoen debate hau Roe versus Wade sententziarena, baina, bueno, dokumentala osatzea behar bada errazagoa izan da, bazituzten artxiboko irudi hauek, eta baina fikzioa osatzeko, ez dakit pixka bat denbora gehiago behar izaten da. So we thought we can be of use. I said, we could use my phone, but change it so that they don't ask for Eleanor. How about Jane? Gehien bat elkarrizketak dira, baina hain historio interesgarriak eta lehen pertsonan kontatzen dituzte, beraiek bizi izan zuten hori, eta naiz eta denbora uzin izketaldiak egon, oso lan interesgarria osatu dute Lesinek eta Piltzek. An outrageous undertaking by a lot of smart women. I was not there to pass judgment. I knew there were women like me. Under the radar of the Chicago Mafia and police department. We were all being watched. The phone rings. A man says, "We know where you are." There were 11 counts of conspiracy to commit abortion. 110 years for each of us. So that's a long time. That might have ended. 110 urte kartzela zigorra abortuekin laguntzagatik, hori da ikaragarria. See myself sitting on the sidelines. We were building a new world, one woman at a time. Nik pertsonalki kasu hau enun ezagutzen, baina oso lan interesgarria da emakume hauen lana ezagutzeko. Eta gero urte bukaeran, pixkat gehiago sakondu ahal izango dugu Call Jane horrekin. Horrela ditzen zitzaien, Jane horrelako izen anonimoa delako inglesez, ustet gizonentzako dela John, eta emakumeentzako Jane. Beraz, Call Jane jartzen zuten anuntzioetan, horrelako pertsona anonimo baten izena izango baliz bezala. Oso interesgarria dirudi elkarrizketen formatu hau beti izaten da, ez dakit, zalantzak argitzeko eta oso ona, ez? Lehenengo pertsonan entzuten dituzu gertatutakoak eta elkarrizketatuetako batek aipatzen zuen, ez? Nik enuen inore paitu nahi. Eta hori oso garrantzitsua iruditzen zait horrelako kasuetan bereziki, askotan gertatzen da, ez? Nola aurre egin behar diozun jendearen kritikei eta epaiketei. Beraz, bai gaur egun gertatzen ari denarekin guztiz aproposa. Beraz, hau The Janes, hau HBO-n, ekainaren 9-tik aurrera. Bai, ostegunean. Ostegunean, eta esan dugu Jurassic World, ostegunean. Eta esan dugu, ez dakigula zergatik. Ostegunean. Ostegunetan, asteguntako estreinaldiak. Bestela egingo du jai eguna, Egin behar bada ez da, eta xola, Bai, ostirala... Ondo datorkit. Ui, niri oso ondo datorkit. Inori baino beto akaso? Bueno, entzule batzuk jakingo dute dagoeneko, ze aspalditik ari naiz hau kontatzen eta astuna izaten gai honekin, baina eske ezkontza badaukat asteburu honetan. Beraz, Jurassic World eta The Janes zinemako proposamenak, hori bai, Jurassic World aretoetan, eta The Janes etxean ikusteko modukoa. Baina, telesaiak baditugu, eta aipatu bezala, Stranger Things hor dugu, aste honetan,
puri-purian egon den telesail bat. Duela aste terdi estrainatu zen Dafer Anaiek sortutako telesaiaren laugarren denboraldia. Eta aurrekoek bezala, izugarrizko arrakasta izan du. 2016an estrainatu zen lehen aldiz. Eta, Netflixen eskaintza sendotu zuen telesail horietako izan zen. Aurretik House of Cards 2013an estrainatu zen, Orange is the New Black ere urte horretan estrainatu zen, baina nik esango nuke Stranger Things izan zela olatu berri horren lehen telesaia. Eta pixka bat Netflix sendotu zuena beste plataforma guztien gainetik. Egia da, Stranger Things telesaiak nik uste dut, pantaietatik salto egin zuela eta lehenengo denboraldi horren estreinaldiarekin ikusi genituela adibidez inauterietan pertsona ugari 11 pertsonaiaz mozorrotuta edo 80ko hamarkadako estetika pixka bat itzuli zela, dendetan ez, saltzen dutenarekin eta ze askotan telesaiekin bat etortzen dira eta ez dakit nik uste dut ospe gehiago hartu zuela estetika horrek. Nik uste dut baietz ez, Netflixak estreinatutako telesaien artean eduki duela horrelako indarra. Eta gero ere, pertsonaiek, batez ere gaztetxoenek, momentu hortan umiak zirenak, protagonistak, gero ere, ez dakit elkarrizketak egiteko moduan, eta ere ikusten zen ez azkenian behaiek, zien umiak, ez dakit zenbat urteuk ikustituzten, 12, 13, ez, gutxi gora bera. Eta elkarrizketak nola ite zituzten, eta izan zen pixka bat, ez dakit, ordurarte edo ordurarte zegoenetik desberdin nintzen pixka bat. Izugarrizko fenomenoa izan zen. I don't know if you can even hear this. Ever since you left, everything's been a total disaster. Asko itxaron behar izan da laugarren denboraldi honetarako, hirugarren denboraldia 2019an estreinatu zen, baina 3 urteko atzerapena ez da bakarrik soilik pandemiaren ondorio, lokalizazio ugari gehitu baitituzte denboraldi honetan. Aurreko 3 denboraldietan trama Hawkins herritik oso gutxi irten da, baina orain honetan badugu trama bat Kalifornian, eta beste bat Errusian. Wow. Eta historia Starko merkatal zentruan jazotako borrokaren ostean berreskuratzen da, 6 hilabete beranduago. Eta bazirudien upside down dimentsio alternatiboko piztia horiek garaitu zituztela, baina bueltan dira. Entzun dut aurrekoak baina askoz beldurgarriagoa dela denboraldia. Bai? Oskortzen aidea, Ez que hori da impactanteena. Lehenago goiuriketanik mikrofonotik kanpo komentatu dugu. Premierraren egunean ikuste zaie eta ja nola jazten diren eta nola makillatu, orraztu. Hoi dena, eske jadia nerabe koizkorrak esan edet. Arrakastaren parte ere bada, ez? Ikuslea beraiekin batera zidaz, nerabeen artean arrakasta handiko telesaia da. Batez ere baitere, 80ko hamarkadako nostalgia hori, ez dakit, oso daigarria egiten zaialako. Bueno, musika soinu handa honekin hace pika, Eta esan honik, Stranger Thingsena ere, Bai, trailerkoa bintzat oso epikoa. Guztira 9 atal izango ditu, eta 7 daude dagoeneko ikusgai. Gainontzekoa guztaiaren batean ikusi ahal izango dira, beste 2 geratuko liratezke. Ordu eta 4 ingurukoak dira, baten bat badago ordu terdikoa, eta azkenak 2 ordu terdi iraungo du. Wow. Barkatu? Wow. Baina, zer da? Wow, 2 ordu terdi? Ez da gehiagitxo la telesail baten? Eta gehiagitxo, film baten zaten. Gehiagitxo. Niretzaia ordu terditi pasatzen direnean, zalantzati dute naiz. Ez dakit ba, behaien estrategian barruko zea izango da. Hori oso pentsatu da ongoa. Bina. Ikusten are direnak esaten dute izugarrizko gozatua dela.
Ez dela luzea Baina eske- egiten telesaien iraupen hori. Baina 2 ordu eta erdiko kapitulu bat, Da wow, bikoitza. eske hainaiz pentsatzen, ni hainaiz berriro ikusten Stranger Things. Nik hori esan behar nun, nik laugarrena ikusteko 3garrena errepasatu Hori da, behar dut. ba, ni hasi naiz hasieratik ze nik ikusi nun, eta bigarrenean erdi desengantzatu nintzen eta beranduago berreskuratu nun, eta, bueno, pixka bat daukat dena oso... Nahastuta. Bai, ze gainea gero pandemian ikusi nun Dark, dela ere pixka bat, ez dakit, bai, baditu antzekotasunak, orduan da, neken kristen kakanaztea buruan, eta esan nun, venga, berriro ikusiko dut. Eta iniz pentsaten, hau dena ikusi eta gero, laugarrena ikusi eta gero, azkeneko kapitula, 2 ordu tardikoa izango dela, iruditzen neri, pertsonalki, too much. Gainera izango balitz azkenekoa dela eta, bueno, pixkat borobiltzeko, baina esaten dutenez, bueno, konfirmatu da, 5. denboralde bat izango duela. Bai? Noire, ez da bukaera. Nik ere hori pentsatu dut, bukara zela, nekien 5. Eta zer gomendatzen diguzu, orain eskuragarri dauden atalak ikusi, eta uztailera arte itxarotea, edo hauek gorde eta uztailean azkeneko horiek estreinatzen dituztenean, dena jarraian ikustea? Luzeak dira, Demora hartu beharko duzu, 7 horiek ikusteko ere. Hala ere, gero ez kejatu, Twitterren spoilerrak ikusten dituzulako. Itxoiten badezu, uztai arte denak ikusteko, spoilerrak jango dituzu, seguru. Noski? Ez dakit arrazoien bat egongo den horrela egitearen atzetik. Behar bada... La Casa de Papel gauza bera egin zuen, ez? Baina izan zien, erdia eta erdia. Bai. Osea, intzuten azkeneko 3 eta 2 denboraldia edo lakon bat. bitan zatitu. Baina hau ez da, bueno, 2 ordu terdiko iraupenakin 2 kapitulu. Hori da, bai. Uf, zakit. Zakit. Ez dakit jarraituko dudan ikusten, ez? Edo zer? Ikusiko dut, ja hasi naizena, baina, Lana pilatuko da uztailean. Bai, bai. Beraz, gomendioa da, hasi zaitezte orain. Dagoeneko badaudela batzuk ikusgai, eta gero uztailean, postrea. Eta Stranger Things telesaietik beste telesail batera. Irma Bep. Olive, bai, Irma Bep. Dala anagrama bat vampirena. Edo vampir frantsesez. Ze, bueno, gero azalduko dut, vampiroi buruzko historio bat bada. Pentsatzen hon aztuta geneuzkala... Vampiroak? Bai, ez? Egon zen, momentu batean egon ziren hor, Twilight estrenatu zenean, gero True Blood, gero The Vampire Diaries, egon ziren hor, bai, bapatean vampiroak hor, horiek bai puri-purian, bai. Telesail bat estrenatu behar dute, vampiroekin, First Kill, ez dakit noiz estrenatzekoa den, baina Netflixen estrenatuko dute. Beraz, Ostiralean. Modan esaten den bezala dena, ez? Moda ziklikoa dela eta bueltatzen dela, begira, vampiroak baita ere. Honek, Olivier Assayasek zuzendu du hau, aurtengo Canneseko jaialdian estrenatu da, lehiaketatik kanpo, eta bada duela 26 urte Cannes bertan aurkeztu zuen Irma Bep filmaren remakea. Sektan Rigard sailean aurkeztu zuen Maggie Cheungek protagonizatutako filma, eta estreinaldiak ez zuen atentzio handia erakarri, baina Assayasen klasiko bat bilakatu da urteekin. Zuzendari frantses batek 1915ko Les Vampires seriela berreskuratu nahi du, baina ez du aurkitzen Irma Bepen papera egiteko aktore egokirik, eta beraz, aktore asiar bat hautatzen du, frantsesez ez dakiena. Eta arazo ugari sortzen dira grabaketan. Le Vampire da zine mutuko klasiko bat, suspentsearen eta abanguardiaren aitzindaria. Moi, j'ai pas eu peur. L'épisode s'appelle la tête coupée. Alors, il faut voir la tête coupée. Original horretan, Irma Bep Maggie Cheung zen, baina honetan Alicia Vikander da. Bere ibilbide profesionalarekin eta bere bizitza pertsonalarekin etxituta dagoen aktore estatubatuarra. Eta pixkanaka pertsonaiaren eta
bere buruaren arteko lerroa difuminatu egingo da. Fikzioaren eta errealitatearen arteko desberdintasuna txikiagoa izango da. Because you're scary. And you scare me. Am I that dangerous? You are irremediable for me. So yes, you are dangerous. Kritikaren gandik erantzun oso ona jaso du, metafikzioaren ariketa argia dela esaten dute, hau da, fikzioaren beraren gaineko hausnarketa egiten duen fikzioa da. Bere buruari erreferentzia egiten diona. Eta eguneratu egin du bere lana asaiaz, streaming plataformei eta superheroien pelikulen prevalentziari egiten baitie erreferentzia. Ikusi du trailerrean dagoeneko gustoko ez dudan gauza bat. Eta hor ikusi dugu pertsonaia teiatuetan izkutuan korrika eta oinetan takoiak. Zapata takoidunak eta pelikulak ikusten dituan bakoitzan eta ikusten dudanean protagonista korrika edo ies, poliziarengatik ies edo gaizkile bat harrapatu nahian eta ikusten dudanean takoidun zapatak jantzi dituela beti pentsatzen dut zuzendaria gizona da. Edo horrelakoren bat, ze beti pentsatzen dut takoiekin, ez dakit. Bai, nien nintzake jongo banku bat lapurtzera takoiekin. Zegia da. Baina pelikuletan, zuek fijatu askotan ikusten da. Ni fijaten nintzen asko Kasel telesailean, beket beti zigoen, edo traje galtzekin, edo bakeroekin. Hori ez da erosoa. Esan nahi dut, jumorazea norroen gaizkile baten atzetik korrika, bari edo botak, hola pixkatako idunak, ez da logikoa, esan nahi dut, ez? Zugarramurdiko sorroginak, pelikulan Las brujas de Zugarramurdi, Alex de la Iglesiarenak, Macarena Gómez, ¿sabes? Protagonista. Bai. Macarena García eta Macarena Gómez nastu egiten ditut, baina Macarena Gómez da bai. Macarena Gómez da protagonista eta momentu batean dago bere semearen bila joan nahi du semea baituta dagoelako eta korrika doa takoidun zapatekin. Eta pelikula ikusten ari nitzela pentsatzen nuen gauza bakarra zen. Emakumea. Mesedez, aldatu zapatak zure semearen hobe beharrez, lehenago iritsiko zara zure semearen gana, baina pelikula guztia ni takoiei begira. Hala ere, badago jende oso abila takoietan, oso abila dena. Esan nahi takoi gainean korrika egiten eta saltoka eta... Jon Lizek dio, La Casa de Papel telesailean umea besotan duela rapel egiten duenean bezala, horixe. Adibidez. Baina, hau telesail hau 1915ko film baten remakearen grabaketa da. Oso meta da. Baina, pixkat, egotziko diogu horri ez, takoien erabilera. Venga ba, ados nago. Eta bide batez, Macarena Gómez aipatut nik, eta aipatu behar dugu, Donostiko beldurrezko eta fantasiazko zinemaldiaren karteleko protagonista, urtengoa bera dela, aurrekoan pasaden astean aurkeztu zutela, eta itxura oso ona duela aurten urtero bezala, beldurrezko eta fantasiazko zinemaldi honek. Nik takoien inguruan gauzatxo bat aipatu nahiko nuke. Zesaten dugu pelikuletan, baina gero ere askotan gu ez algara horrero hortzen esan edut. Zenbatez kontzatara joan gara takoidun zapatekin, poltsan alpargata batzuk edo beste zerbait eraman da. Orduan horrere esaten duzu, zertako goaz orduan takoietan, gero balimak eta aldatuko ditu dala ez nagolako eroso. Baina korri egin behar balin badut ezkontza batean? Hasieratik joango zinateke takoiri gabe? Bai, edo... Kendu egingo zen ituzke. Claro, korri egiteko une iristen denean, lehenengo gauza, zapatak aldatzea izango litzake. Bai, baina esan nahi dudana da, hori kritikatzen dugula, baina gero gu ere horre hortzen garela. Ez? Nik ez dutera maten, takoia zuzenean, hori da. Nik zuzenean, nola ez dakiten ibiltzen, takoietan. Erosotasuna. Eta badakit, esan nahi dut, ni playerekin kaletik joan, eta estropu zuiten dut. Orduan, takoiekin ni ezin itibili. Erabiltzea ditut, ez dakit, plataforma duen zapatak, eta bar. Baina, hori egia da, eta zenbat ezkontzatan egoten dira, ez dakit zapatatxo batzuk, edo alpargatantzekoak, emakumeentzat, edo, takoiak ere mangoitu ez den pertsona guztientzat, ez dakit, igual jarri
dress codean. Etorri zeite eroso mesedez. Ez etorri guapo, etorri eroso. Agian batzuk eroso daude hori eregia da, eh? Bai, noski. Bai, ni adibidez ez oso, eta orduan nahiago dut beste zerbaitekin. Eske, esaten dut, nik... Baina zuek ez kontatan korri egiten duzu, Ez, baina dantza asko, eta... Hori da. Baina, adibidez, drag... eske horiek dia... Beste maila batean daude, Ikusi dituzute sekulako plataforma eta tako ipuskekin, nola dantzatu... Hoi egiten dute korri, salto, brinko, txiribuelta, eta koi hoiekin. Vale, orduan, pelikula bat ikusten ari naizenean. Ez bada. Pertsonaia takoi duna. Takoiekin korrika egiten ari dena. Drag queen bat balin bada. Ados. Gaude? Ados. Osa, atope zurekin. Balin bada... emakume... ertzain bat, polizia bat... Seguruna, izango dela gaina, nola izaten dira, etxeitateatzen, arrisku zeatan eta estenetan eta nola eukitze ditutze. Nola ditzen da hori? Doblea, seguruna izango dela doblea. Pentsatu beharko genuke. Eta ikusi zein ez zuzten daria. Vale. Hor gure hausnarketa zapata takoidunen inguruan. Beraz, gaurko gomendioak Jurassic World Dominion, hau ekainaren 9an zinemaretoetan, The Janes, ekainaren 9an HBO Max plataforman, eta telesaiak Stranger Things dagoeneko ikusgai duzue, ze bat esan dugu, 7 atal ikusgai daudela? 7 atal bai. Eta hasi ikusten, idoiak esan du, mesedez, jartzeko ja, honekin, etxeko lan hauekin, ze uztaian beste 2, aurkeztuko dituzte, eta oso luzeak, beraz, hasi dagoeneko. Irma Beb gaur esainatzen da? Bai, gaur esainatzen da. Astero bat ikusi ahal izango da. Beraz, momentuz, lehenengo atal hori bakarrik. Hori gaurko txiko lanak, eta horixe, gaurko gomendioak, nik uste bastante direla, ezta? Eta oso desberdinak berien artean. Aniztasuna handia. Hori da, joan gauzak ikusten, eta gero etorri gure gana kontatzera. Eskerrik asko ideia. Ez horregatik. Eta azkeneko gomendioa, hasieran egin duguna. Fast and Furious, Tokyo Drift. Horren arte. Agur. Gramofonoa, Estitxu Pinatxorekin. Berrogeita 17 urte gaur Antonio Carmonak. Ketama Espainian agitzezagun egintzen taldeko abeslari nagusia da. Flamenko berriaren ordezkari onenetakoa. Flamenkoa bertze estilo batzuekin fusionatzeko erakutsitako trebeziagatik. Granadan jaio zen Antonio Carmona eta familiatik datorkio musikarekiko lotura, flamenkoarekiko lotura. Abitxuela Zarraren birbiloba, Jose Carmonaren biloba, Juan Abitxuela gitarrista flamenkoaren semea eta Pepe Abitxuela gitarjolearen iloba delako. Eta bera bakarrik ez, anaiek ere jakina jaso zuten erentzia hori. Eta horrela osatuzun Juan Jose Carmona anaiarekin eta Jose Miguel Carmona lengusuarekin batera, Ketama. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Zortzi diren arren, Patrikan lausos besteik ez. Puzle txikitu bateko piezak, elkaratzen ez duen zeru bat. Txamponok besterik izanez, behar izanak ase beharrez. Honezkero jakingo duzu ez da, abestionek ze esan nahi duen. Liburu ala kafia, zozketa garaia dela.
abesti honetan Javier Muguruzak dio liburua ala kafea. Zer eros dezaket? Guk hemen liburua zozkatuko dugu, 3 liburu zozkatuko ditugu, eta denboraldi amaieran kafe makina bat zozkatuko dugu. Beraz, liburua ala kafea ez duzue aukeratu behar biak. Eta gainera, Javier Muguruzak dio, zein eros dezaket, ez botatez, estea, zuek parte hartu gure zozketetan, eta agian, horrela, debalde, etxera iritsiko zaizue bai liburua eta baita kafea ere. Izan ala ez izan, liburu zarren peskiza. Guk liburu zarrak ez, guk liburu berriak zozkatu nahi genituen eta ere Argitaletxearen eskutik liburu sorta bat prestatu dugu. 3 liburu osatutako sorta bat da eta liburuak dira 72 ordu, Kepa Iribarrena, Ana Kopek eta Matriusken kondaira, Ari Itzlarragetarena, eta Itzalen distira, Arrate Egaina idatzitakoa. 3 liburu horiek zuetako batentzat izango dira. Hau da, ez da liburu bat 3 pertsonentzat. Hau da, 3 liburuak pertsona bakarraren etxera joango dira. Horrela, udarako irakurketa zerrenda loditu nahi dizuegu. Ze, batzuek 3 liburu irakurriko dituzte udaran, eta beste batzuk 13, beraz bakoitzak nahi beste irakur dezala, baina guk 3 oparitu nahi genituen eta 3 horiek aukeratu ditugu. Ze gertatzen da? Zozkatzeko galdera bat egin dizuegula gure sare sozialetan, eta bide batez jarraitu, zuek sartu Instagramen eta begiratu bigarren kafea, eta eman hor jarraitu jartzen duen botoiari. Twitterren ere bagaude, baita Facebooken, eta Twitchen ere, eta YouTubeen, hor subscribe botoiari eman, eta eman subscribe, like, notification, dena. Kanpaitxoa, aktibatu. Dena ze super jatorraia. Kafiaren alderdionak, euforia labur. Eta horrekoan Idoia Dabilozkunek TikTok proposatu zigun, beraz horrekin ere jarriko gara. Baina momentuz jarraik beste kontuetan. Bai, hori da. Liburuaren alderdionak. Naiz eta saio hau egiten duten batzuk erosoago sentituko diren MySpace edo Fotolog. Edo Fotolog edo Messengerren. Gorkak idatzi du, ui, ze urduri, bai Gorka, ikusi dugu parte hartu duzuela, eta ondo erantzun duzuela galdera, ze, esan bezala galdera bat jarri dugu gure saretan, galdera zen, ea liburu hauetako zein dagoen Getarian girotua. Eta aurreko astean zehar, zenbat pista eman genituen? Asko. Nik uste dut pistak ez, erantzunak eman genituela. Beraz, 3 liburu hauetako zein, esan egingo dugu. 72 ordu liburua da, ze galdera zaila zen, Kepa Iribar, bigarren kafeko laborategian egon zen, eta kontatu zigun, liburuaren nondik norakoak, iraiaren 6an kokatu du. 2022ko iraiaren 6an, beraz, hemendik hilabete batzutara. Bera, gaur, ekainaren 6a. Egia da, gaur ekainaren 6a. 3 hilabete barru. 3 hilabete barru. Zerbait gertatuko da Getarian. Imaginatzen zeate giro gertatzia. Galdetu genion Kepari. Eta berak ere... Susmadu ez? Beldur hori baduela. Ze, hau ez da spoilerra kontatuko dugu. Ekainaren 6an, Getarian, Getariako udala, hor ari da, sekulako festa antolatzen, Elkanoren lurreratzearen inguruan, eta mezu bat iristen da udaletxera. Eta mezuak dio, 72 ordu barru, Robert Coffey aktorea, hil egingo dut. Zer ikusi dauka Robert Coffey Elkanorekin? Primus pelikula egin dute Elkanoren inguruan, Robert Coffey da protagonista, eta beraz,
hortxe lotura Elkanorekin, eta norbaitek badirudi, edo ez du pelikula gustoko, edo Robert Coffey guapo egia iruditzen zaio, eta jeloskor dago, ez dakigu zer gertatzen den, baino mehatxua bidaltzen du, eta bueno, hori ikertzen hasten dira, udaletxeko alkatea, zinegotzia, lagun ikertzaile bat, bueno, oso gomendagarria, irakurri ezazue, baino kontatu bezala Elkano, Getariako udala, iraiak 6 argi zegoen, 3 liburuen artean Getarian kokatua hau zela. I think I've seen this film before. Parte hartu duzuenen artean, guk zerrendatxoa osatu dugu, kafearen potetxoan sartu dugu, eta izen bakarra hartu behar dugu. Egiari zor, trampatxo bat egin dugu. Nola da posible? Idoiantza da? Zer? Idoiarentza da orduan? Ez. Guztiz kontrakoa. Guk ikusi dugu Idoiak parte hartu duela, ondo erantzun duela, baina bere izena ez dugu sartu. Sentitzen dugu Idoia. Barkatu. Baina pentsatu dugu pixka bat, ez dakit. Dena ondo egiten dugunean, tongo egiten dugula, esaten diguzue. Imaginatu horrela. Imaginatu Idoiari tokatzen bazaio zozketa. Bueno, koplak aterako zenizkiguten. Eta badakit ez zarete lanetaz fidatzen, eta ni enaiz Amaiataz fidatzen. Beraz, Oiana. Ai, ze ondo! Zuk aterako duzu izena. Mitazpio zara? Bai, hementxe daukagu. Aber, entzun. Ui, behia... Behi badatorrela dirudi. Hementxe daude, asko posten gara, gure zozketetan parte hartzen duzuen bakoitzan. Eta hainbeste pertsonek asmatu dutela ikustean. Hori da. Horrek esan nahi du agian entzun zenutela kepari egin genioen elkarrizketa. Beraz, Oianak papertxo bat aterako du. Ai, ene. Zurduri. Urduri jartzen daute. A ber, itxen, jarriko dugu hau hundian. Ai, ezakit jartzen goiure. Zer azu. Oiana, nahi dut jarri hundian. Listo. A ber, musika ketuko dugu. Zen badaude. Tatxan! Ai. Papertxo bat atera du, paperean, zegartzen du. Abildua gls.jon. Zorionak glsz.jon jarriko gara zurekin harremanetan. Eta 3 liburuak zuretzat. Eta 3 liburuak zuretzat. Zorionak disfrutatu, kontatu gero, ez dakit, agian gero eskatzen dizugola review bat egiteko edo horrelakoren bat. Mezutxo bat bidaliko dizugu Instagram bidez, glz.jon. Hementxe papera, eta zuek ikus dezazuen. Bai. Hementxe paper gehiago. Ez dugu tramparik egin. Gogoratu oraindik postalak jasotzen jarraitzen dugula, eta denboraldi amaieran kafe makina bat oparituko dugula. Kafea ala liburua ala kafea, Javier Mugurazaren abestiaren omenezagien, Javier bera gombidatu beharko dugu papertxoa atera dezan. Kafe makilaren zozketaren irabazlea berak aukeratu dezan. Bai. Bueno, botako diogu amua. Bitartean, zuek bidali postalak Rondilla kalea 15, 20.000 postako dira, Tolosara, 2. kafea izena jarri, eta edo Goiuri, edo Inigo, edo Amaia, edo Oiana, zuek nahi duzuna jarri, iritsiko dira gurera, eta gero guk egingo dugu postal ederrenaren aukeraketa. Bitartean, hemen jarraituko dugu, egunero zuei gauza kontatzen, kontari. Naiz irratia. Bueno, Iseta Dado Soundek Blossom, loratzea, deitu diote bere lan berriari, eta gurekin daukagu Erdia Leire Iseo.
Bueno, dena dela, hemen gustatzen Blossom kantuan gaueko loratzea aipatzen dela, ez? Naturari begira dagoen pertsona bat abesten ikusten dunik. Hori da, bai, oso ondo deskribatu duzu momentu eta bestiak dioena guztiz, metafora guztiak eta naturarekin guztiz lotutak daude, ez? Eta justo esan duzu, gauean loretzen duten loreak existitzen dira, eta izan ere gure diskako portadako loreak, justo horiek, haietako batzuk dira trompetera izenekoak edo ez dakite gehiago kanpanilla batzuk bezalakoak aldrebes jaitzen direnak, eta bai gauean loretzen dira, eta abesti hau baita. Hombre, abesti honetan justo loretzen duena da nire kantua, ez? Esaten duena, this is my song, este es mi canto, que florece en la noche. Kasu honetan, abesti honetan, dena nire ahotsa, nire kantua. Baina, modu orokorrean eta diska honekin, gauean loretzen dena dela proiektu hau, ez? Blossom izenekoa, eta... This is my song that blossoms in the night. Nik esango nuke orokorrean diska dabez impregnatuta dagoela, zen niretzat, dab estiloa bat baino gehiago, bai baditu bere ezakite karakteristikak, baino niretzat dab jazz bezala da, esan nahi dut da, abesti bat eraikitzeko eta deseraikitzeko prozesu bat, ez? Gure kasuan, dodok egiten du da batez ere kontzertuetan, baina diska honetan nik uste dute nahiko presentea izan dugula, aurreko beste bi diskekin konparatzen baldin badugu. In the end, with the cash you spend, you can't buy love, you can't buy the rain. Baitugu flauta, trompeta, eta gero bi saxo, bata saxo tenorra, eta bestea baritonoa. Orduan, horiek dira, gure haize sekzioa de Mouse Hunters, eta baino bai, abesti batzuetan ere harmonien arabera, baino abesti batzuetan flauta gehiago ateratzen da, abesti batzuetan trompetak garrantzi gehiago behar dute. Orduan, gero teksturak bilatu behar dira, ez, abestien arabera. Adibidez, baterien aldetik, abesti nahikotan, diska honetan, lupak dira, baino gero hori dodok espeziak eta brilla jartzen die gainetik, ez? Alde batetik, badaude elementu asko produkzioan non elkarrekin lan egiten dugun, konposaketetan, baxu lineak gehienak edo guztiak nireak dira, edo berak batzutan abesten dizkit eta gero nik hori traslatzen dut teklatura, ez? Puntu honetan, hori perkuak lantzeko edo non jartzeko momentuan, eta gero, zer esan, nahasketetan, ez? Hori dodori dagokio eta kriston lan egin du. Bai, gure kontzertuak beti gure web orrialdean daude, eta neguan izango ditugu salak, ez? Eta diskaren kontzertu ofiziala saletan, eta Euskal Herrian, eta puntu guztietan, baino noski egongo garela. Musikaria, astelenetik ostiralera, goizeko 10:00-tatik 12:00-etara. Gaur efemeridei begira jarri gara, eta ikusi dugu, adibidez, errusiar hizkuntzaren eguna zela, edo joioa jolasaren eguna zela. Baina ez dugu asko sakondu, gaur jaio edo gaur hildakoen zerrendan. Beraz, gaur jaiotako zuzendari bati, bere tartetxoa eskaintzea erabaki dugu. Eta Oianak azalduko digu. Oianak badu andereño joera. Beraz, batzuetan etortzen gara honea, Kontxita Biti eta Marimi Ugalderekin hitz egiten dugunean bezala. Eta etugu etorri gara hemen papertxoekin, boligrafoekin, eta zinema masterclass bat jasotzera gatoz. Gure irakaslea prest dago? Bai, prest dago. Ez dakit musika honek, nora baitera maten ote zaituzten? Pixka bat, zen edet. Abaltzizketara ez. Ez da iba, nolatan ez? Zakit, trekitixa falta zaita. Bai, ez da. Besti hau, zuzendari honen pelikula bateko soinu bandakoa da, eta zuzendaria da Hirokazu Koreeda.
Bera gaurko egunez jaio zen, Goiurik esan du ez ditugula efemeridak aipatu, beraz, gaurko egunez jaio zen bera 1962an Tokion. Ekoizle, gidoilari eta zine zuzendari japoniarra da. Entzuten ari garena bere pelikula baten, Our Little Sister pelikulako banda sonora da, soinu banda. Zeunkigarria. Bai, eta nik uste dut musika bezain unkigarria dela bere zinema ere. Seguraski batzuei gustatu egingo zaie estiloa, beste batzuei ez, baina askok diote bera dela emozioen maisua. Zuk aipatu duzu unkigarria eta uste dut oso lotua dagoela, ez? Esan dugu bere urte betetzea da gaur, eta Idoia Dabilak lehen aipatu ditu Kango Zinemaldian aurkeztu diren hainbat proiektu, telesail eta pelikulak, eta Hirokazu Koredak ere bere azken pelikula bertan estrenatu zuen orain dela gutxi, Broker izenekoa, eta horregatik guztiagatik bere ibilbideari ez dakit errepasotxo bat egitea pentsatu dugu. Esan dugun bezala, pelikula guztiekin edo zuzendariekin gertatu ohi den bezala, iritzi ezberdinak egon daitezke bere lanen inguruan, baina nik uste dut oro har badagoela zerbait gehienek edo aipatzen dutena, eta da bere istorioak kontatzeko duen modu pertsonala, ez? Askok hori dute gustuko, eta beste askok ere kokatzen dute zinema japoniarraren maisuen zerrendan. Eta zergatik kokatu zerrenda horretan batez ere familien erretratua egiteko duen gaitasunagatik, senideen barneko sentimenduak islatzeko duen moduagatik, eta baita ume eta hauek helduekin erlazionatzeko duten modua erakusteko duen ahalmenagatik ere. Neri doinoek iradokitzen didate ume bat bihurrikeriak egiten, Pauso txikiekin. Titiriri. Bada zerbait bere filmografian edo garrantzitsua dena umeena, ez? Umeek gurasoekin eta askotan familia desegituratuak eta horrelakoak erakusten ditu, baina oso era goxo eta simplean, eta uste dut badela ezaugarrietako bat. Eta txikitatik datorkio gainera zinemarako zaletasuna, agian begira, momentu hauek, bera zinemara ezin izaten zen joan, dirurik ez zuen familiak diru gehiegi, eta orduan bere amari ere asko gustatzen zitzaion filmak ikuste eta etxean ikusten zituzten elkarrekin. Eta askotan, klaseara joateari ere utzi egiten zion, pelikulak amarekin etxean ikusteko, beraz, edozein momentu aprobetxatzen zuten agian ume bihurritxo bat bezala, ez? Etxera joan eta pelikulak elkarrekin ikusteko. Beraz, esan daiteke txikitatik argi zegoela bere ibilbide profesionala zein izango zen. Baina badirudi berak hasieran ez zuela bere burua zuzendari gisa ikusten, gehiago ikusten zuela gidoilari bezala, baina pixkanaka mundu horretan sartu zen. Oasedako unibertsitatean egin zituen arte eta zientzia ikasketak, eta bere ibilbide profesionala telebistako dokumentalekin hasi zen. Hor aritu zen zuzendari laguntzaile gisa urtetan, eta berehala dokumentalen zuzendari izatera pasa zen. Baina etzen denbora gehiegi pasa fikziora salto egin zuen arte, eta horrela bere lehen pelikula 1985 errodatu zuen, Maborosi izenekoa. Harrezkero oso genero ezberdinetan aritu da. Garaiko pelikulak egin ditu, fantasiazkoak ere bai, thrillerra ere ukitu du, eta baita drama ere. Baina hala ere naiz eta hainbeste genero eta hain desberdinak izan, normalean gaiak familiaren ingurukoak izaten dira. Familia, memoria eta heriotza. Batez ere gizakion harremanei buruz hitz egiten du, pertsonaien barne munduari buruz, eta denok elkarrekin harremantzeko dugun modu horri buruz. Hoiek izango lirateke pixkat bere filmeetan lantzen diren gaiak. 電車にひかれた男の人がいきますね。警的にも急ブレーキの音にも振り返らんと
Borosi pelikularen trailerra entzuten ari zarete, eta zuetako batzuk ikusten ere arituko zarete, eta hementxe ikusten ditugu ez, aurrak korrika, ama alabarekin hizketan. Jaten, eta bada zerbait bere pelikuletan bidelagun dena edo jakiak. Pelikula askotan ikusten da jendea jaten, baina ez hori bakarri, baita otorduak prestatzen ere. Eta badirudi, eta Japonian segurazki kulturan ere barneratua dagoen zerbait izango da, baina badirudi berak hori erabiltzen duela, momentu txiki hoietan ere badaudelako mezu subliminalak, sekretuak atzean gordeta, eta pixkat, berak naturaltasunez sartzen ditu, baina segurazki uste baino garrantzia gehiago ematen die pelikuletan, momentu hoiei. Eta bere pelikula batzuk aipatzeagatik, Borasi ikusi dugu eta entzun dugu pixka bat, baina beste batzuk aipatuko ditugu. Afterlife, Nobody Knows, Still Walking, I Wish, Like Father, Like Son, Our Little Sister, The Third Murder, Shoplifters, honekin Kango urrezko saria jasotzuen 2018an, La Verite, edota azkena aurkeztu berri duena Kango zinemaldian, Broker. Eta aipatutako zinemaldi honetan Kangoan 8 aldiz izan da, gonbidatua, baina ez Kangoan bakarri beste jaialdi batzuk ere ondo ezagutzen ditu eta barrutik. Eta esan dezakegu Donostiako zinemaldian ere familiako kide bat bihurtu dela. Bertan behin baino gehiagotan egon da. Izan ere 4 aldiz izan da Urrezko Maskorraren lehian, beste sail batzuetan zabaltegin ere lehiatu da, eta bitan publikoaren saria jaso du. Eta ez hori bakarrik. 2018an Donostia saria jaso zuen eta bera izan da Donostia saria jaso duen lehen zinemagile asiatikoa. Eta saria hau jaso zuenean berak eskertu zuen, bihotzez eskertu zuen eta unkituta ikusten zaio eta asko eskertu zion ikusleari eta baita zinemaldiko antolakuntzari ere. Eta nik uste dut ikuslekiko baduela harreman berezia publiko saria irabaztea eta bitan uste dut badela adierazgarria bere zinema gustoko dela Donostian, edo behintzat Donostiko zinemaldiko ikusleen artean. Eta berak gustoko duela Donostia, ze ikusi dugu oraintxe bertan irudia, Maria Cristina hotelera iristen, Rebordinosekin hizketan, irrifartxu, nik uste dut maitasun historia elkarganatua dela, Bai, uste du baietz. Eta bere lan egiteko moduan, badira garrantzitsuak diren hainbat puntu, eta bere garrantzi handia ematen dio lantaldeari eta aktoreekin egiten duen lanari. Eta aktore hauek izaten dira batzuetan profesionalak, baina beste batzuetan ez profesionalak. Gainera, esperientzia unibertsalak kontatzen ditu, aipatu dugu gai askotan, familia, memoria eta heriotza izaten dela, gai unibertsalak izaten dira, eta munduko edozein txokotan gerta daitezkenak. Agian horrek eraman du munduko leku ezberdinetara errodatzera. Ze bere pelikulak ez dira Japonian bakarrik egin, Frantzian egin zuen adibidez La Verite, izan zen bi herrialden arteko koprodukzio bat, eta Korean izan da bere lan azkeneko lanean, Broker, bertan egin baitu. Eta beti gertatu ohi den bezala, ez? Korean, Ego Korean grabatu du azken lan hau eta orduan galderak sortu dira. Zergatik da hori, nahiago duzulako aktore korearrekin lan egin, japoniarrekin baino, olakoak suertatu zaizkio, Kango jaialdian eta ziur aski aurretik ere, eta berak argi erantzun du. Lan egin dudan Koreako aktoreak bikainak dira bai, baina Japoniako goi mailako aktoreak ez dira inoiz Koreakoak baino maila baxuagokoak. Bai. Ze doktorea, Bai, nik uste dut berak baduela doktorezi puntu hori eta uste kulturala ere badela.
Eta berak ere aipatu du, Koreako aktoren artean ikusi duen zerbait izan dela, beti formatzen edo ikasten jarraitzen dutela, lantzen jarraitzen dutela, eta agian hori badela, Frantziako aktoreekin ikusi duen antzekotasun bat. Esan dugun bezala, Frantziako aktoreekin ere lan egina da, La Verite filman adibidez, Catherine Deneuve edo Juliette Binochekin aritu zen besteak beste. Eta Broker pelikula aipatu dugu, Hego Koreako umeen trafikoari buruz hitz egiten da bertan, eta bi gizon dira protagonistak. Baby Box izenekoetan uzten dituzte guraso ezberdinek euren umeak, eta bi pertsona hauek ilegalki arduratzen dira familiak ume hauei aurkitzeaz. Eta pixka bat horren inguruan, Hego Koreako egoera honen inguruan ere hausnarketa egin nahi izan du. Pelikula oraindik ez da iritsi ona, seguraski Idoiak aipatuko du agian, beste momenturen batean eta jakingo dugu. Eta pelikulako protagonista, gizon hauetako protagonista bat, Song Kang-ho aktorea da, eta ziur aski askorentzat ezaguna izango da Parasite pelikulako protagonista bera delako. 가족 아닌 거. 우성이 팔려고 그러잖아. 너 좀 더 찾아보면 더 좋은 조건의 상대가 있을 텐데. 뭐야? 눈썹이 왜 이래? 반드시 현행범으로 체포할 거니까. Eta lehen Goiurik aipatu duen bezala Donostiako zinemaldia eta Hirokazu Korearen artean agian maitasun historia badagoela, agian aktore eta zuzendarianaren artean ere sortu da. Zuzendariak aitortzen duenez, beretzat edo bera buruan zuela idatzi zuen Broker pelikulako pertsonaia, eta bere hitzak hauexek dira aktoreari buruz. Maila altuko aktore bat baino askoz gehiago zela konturatu nintzen. Eszena batean oso aktuazio ezberdin eta freskoak egin ditzake, toma ezberdinetan. Nik uste dut hori badela zuzendariek eskertzen dutena, ez? Askotan behin da berriz errepikatzen da eszena, baina berdin edo egiten duzu, eta badirudi aktore honek gaitasuna duela batetik bestera, aldaketa eta naturaltasun hori emateko, eta hori asko eskertu zuen. Eta horrez gain, gaineratu zuen. Inoiz ez dut horrelako aktore batekin lan egin. Berek pelikulan, Kanen jasotako sariagatik onakoak dio. Ze esan behar dugu, Kango jaialdian, Sonek aktore onenaren saria jaso zuela pelikula honengatik. Ez dut uste Songek sari hau nik zerbait ondo egin dudalako jaso duenik, baizik eta orain arte egindako lan guztiagatik. Ez dakit nola, ez duen lehenago jaso horrelakorik. New York Times aldizkariak egin zuen duela urtebete edo horrela 21. mendeko aktore honenen zerrenda. Eta Song Kang-ho jarri zuen 6. postuan. Beraz... Bai. Tento sentu naiten Eta aktoreak ere, laudorioak baditu zuzendariarentzat. Hauxe esan zuen, berari buruz. Hirokazurekin lan egin aurretik, uste nuen oso lan zehatza, metikulosoa eta gogorra izango zela neurtua, japoniarren estiloan, baina ez usteko ederra eraman nuen. Askatasun handia eman zigun lan egiteko. Horrez gain, pelikulan parte hartzera eraman zuen arrazoi nagusia, zuzendaria bera izan zela aitortzen du. Bere hitzetan, bere zinema oso gustuko dut. Bere gizatasunagatik eta pertsonaiei ematen dien maitasunagatik. Beraz ikusten da elkarrekin behintzat hitzen bidez adierazten dutena da, ez? Elkarrekin egin duten lan honekin pozik daudela eta elkarrekin oso lan ederra sortzeko aukera izan dutela. Egoten dira, ez? Batzuetan horrelako aktore zuzendarien artean sekulako bikote ederrak eta behin eta berriz zuzendari batzuen pelikuletan behin eta berriz ikusten ditugu aktore berdinak, ez dakit uste dut behin baino gehiagotan aipatu dugula Wes Anderson, eta Wes Andersonek Bill Murray Wes Andersonen pelikula askotan
agertzen dela, azkenekoan ere agertzen zen, baina horrelakoak behin baino gehiagotan gertatzen dira, eta nik esango nuke ez dela harritzekoa, ez topatzen duzunean gustoko duzun zuzendari bat, edo gustoko duzun zuzendariak gustoko duen aktore bat topatzen duenean, hor sortzen dela zerbait berezia, eta niri ikusle bezala, esango nuke gustatzen zaidala hori ikustea, etzait deseroso egiten edo berriz hauek. Bai, enaiz kexatzen, ara, hauek berriz. Bueno, gehiagizkoa balin bada, eta beti bi aktori igualako balin badaria, eta beti, agian bai, baina bestela ez. Niri pelikuletan uste dut etzaidela gertatzen, baina agian antzerkian edo eta hemen gehiagotan esan dudan zerbait da berriz ere hauek. Honekin, edo zuzendari honekin, ze badirudi ez dagoela jende gehiago, hori bada zerbait askotan pentsatzen dena, baina zuzendari batzuek edo pertsona batzuk esaten dute, eta zergatik aldatu, funtzionatzen badu, ez? Eta hori ere egia da, ez? Ondo lan egiten badut pertsona honekin, gustoko dut, elkar ulertzen dugu, azkenean lantalde bada, elkar ulertu behar duzu, eta gustuko duzu nola egiten duen gero lana, zergatik aldatu. Ezaiozu Scorseseri. Bai, ze Scorsesek errepikatzen du, ezta? Horregatik. Zeinekin egin du lan asko? De Nirorekin. Hori da. De Nirorekin hasi zen lan asko egiten, eta De Nirok berarekin 9 pelikula baino gehiago egin dituzte elkarrekin, eta hasieran gustatzen omen zitzaien elkarrekin improvisatzeko zuten gaitasuna, maskulinitatearen inguruko psikologia horretan, elkar ulertzen zuten edo, eta orduan pelikula askotan aritu ziren 70ko hamarkadan elkar ezagutu zutenetik. Maskulinitatearen psikologian elkar ulertzen zutela, hori itzuli daiteke beste modu batea, eta da, zu ni bezain matxiruloa zea, eta beraz gustora gaude elkarrekin. Ez dakit hori den, edo, bueno, izan daiteke, edo horren inguruan egin nahi zitu, auskal. Nik uste, zela gehiago. Bueno, Leonardo ere. A ber. Biak gara, kriston gizonak, ez dugu gure zakilaren neurria lehian jarriko. Konpartitu ingo dugu estena hau, estena ez pelikularena baizik eta zea, eta listo. Ez dugu gure artean talkarik eukiko zentzu horretan, ze askotan gertatzen da, en plan maskulinitatearen... Nire zakila salbu dago zurekin. Bai, hori da esaldia. Bai, ez pixka pako dia biak, baina bueno. Kaso horregatik aurkezu zion Robert De Nirok Leonardo DiCaprio. Ara! Zara izteke 3. bat, ez da? Hombre! Bai, aurkeztu mentzion eta esan zion, begira, honekin lan egin behar duzu. Akaso atzetik elkar ulertzeko gaitasun horretan. Ondo ulertzen zuten elkar. Eta holaxe hasi zen, Leonardorekin ere 2002 urtean, hirukotearen edo bikotearen harreman hori pelikulen munduan. Beste adibide bat ematearren, Pedro Almodóvar eta Penélope Cruz. Hauek ere, bueno, aritu, Cruz. Es que, Pedro, las chicas Almodóvar... Bai. Beste kolektibo... Wow. Bai. Pedro! Hoxe, hori nork ez du gogoratzen, ez da? Haze bikotea, Pedro eta Penelope. 1987an egin zuten lehen pelikula elkarrekin, eta urte hartan Penelopek paper txiki bat omen zuen pelikula hortan, Karne Tremula izenekoan, baina pixkanaka ordutik elkarrekin lan egindakoetan bere protagonismoa handitzen joan da. Todo sobre mi madre oraindik etzen agian gero izan dena, baina hor daukagu Volver, Los abrazos rotos, edota Dolor eta Gloria. Eta horietan Penelope izan da, eta gogoratzen dugu Oskarretan saria jaso zuenean, eta berak eman zionean, ez? Zelako oihu eta bar. Yo adivino el parpadeo. Gaur pixkat jaiterroten etorri naiz, baina zanaidat politia iruditzen zaidala une hori, ez? Aktore batek Oscar sarien kasuan gertatu zena, ez? Peneloperi egokitu zitzaiola Pedro Almodóvarri zuzendari honenaren zuzendari honena edo atzerriko pelikula honena edo gogoan zertzen saria eman zionean politia iruditzen zaitez, elkarrekin lan egiten duten bi profesionalek horrelako momentu bat bizitzeko aukera izatea. Bai, eta nik uste dut egia da agian bere pozori harritu gintuen akaso asko, baina nik uste reala izan zala, ez? Batean, zuk hainbeste maite duzun zuzendari bate aukera, eta justu bera da saritua, ez? Seguraski barrutik ateatzen zaizu, edo zer gauza. Hombre, oian, niri noiz baiteko kitze bali bazaita aurkeztea. Sari bat.
Max saria. Zuretzat. Bueno. Zer etzenuke egingo. Bueno. Badakit. Pixa gainean igual. Que es un soplo la vida, que 20 años no es nada, que febril la mirada. Beste bikoteren bat aurkeztuko dizugu. Steven Spielberg eta Tom Hanksek ere lan asko egin dituzte elkarrekin. Lehenengoa 1988an izan zen, Saving Private Ryan, Normandiako hondartzaietan eta gogoratzen dugu Tom Hanks, ezta? Gaurko egunez gertatu zen, Normandiako lehoreratzea. Begira? Gaur dena dago lotuta. Efemeridetuta. Begira, pelikula honen gainera sari asko jaso zituen garai hartan, baina elkarrekin beste hainbat ere egin dituzte Catch Me If You Can, ez da gogoratzen duzuen, The Terminal, Bridge of Spies, edota The Post. Beraz, hoietan ere, harreman hor ikusten dugu zuzendari eta aktorearen arteko harreman hori. Eta beste bat aipatzegatik, Ridley Scott eta Russell Crowe, hauek ere Gladiator pelikulan, elkartopo edo elkartu ziren, ikusleen eta kritikaren harrera bikaina izan zuen pelikula horrek, eta agian horrek ere lagundu egiten dizu elkarrekin lanean jarraitzeko, eta alaxe egin dute beste hainbatetan, A Good Year, American Gangster, Body of Lies, edota Robin Hooden. Entzule, egiari zor, kontatzen ari garen. Hau guztia, abestia jartzeko aitzakia besterik etzen. Hoixe. Bueno, badakigu beste asko daudela, adibidez Coen anaiak eta Frances McDormand, eta zuek txatean idatzi, okurritzen baldin bazaizue baten eta bat. Urbilago ere, ziurraski ere asko gongo dira. Noski, hemen bikote asko ezagutzen ditugu, oianak esan duen bezala antzerkian eta aritzen direnak, beraz, zue burura etorri baldin bazaizuen horbait idatzi txatean, eta bagian aipatuko dugu aurrerago, baina momentuz, Gladiatorren abesti honekin utziko zaituztegu, Aze taldea, Hans Zimmer, Lisa Gerrard, Klaus Bodel. Izugarria. Zuentzat Gladiator. Zesegitan, aurrera egin behar dugu. Non di lì
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Me complace amarte, disfruto acariciarte y ponerte a dormir. Edozein gatazka bizitzea zaila izan daiteke edozeinentzat, baina beraien etxea, familia, lagunak, bizitza, atzean utzi eta ezjakintasunez beteta, ihes egin behar dutenen egoera zailenetakoa da. Errefuxiatuen errealitateak aspaldi hasi ginen ezagutzen, duela urte batzuk egunero genituen errefuxiatuak albisteetan, prentxan, gure auzoetako laguntza ekimenetan. Errefuxiatuentzat kanpamenduak behin-behineko aukera izan daitezke, baina aspaldi dakigu ez direla espazio seguruak, gainezka egoteaz gain gobernuen laguntza minimoa dela, eta bertako egunerokotasuna ez dela bat ere erraza, beste aukerarik gabe handauden milaka eta milaka pertsonentzat. Hala ere, edozein egoeratan bezala, gatazka bat dagoen bakoitzean bezala, emakumeak oraindik eta zapaldugoak izaten dira. Esperarte, adorarte, tenerte paciencia, tu locura es mi ciencia. Naroa Zabaleta Etxeberriak Lesbosen dagoen errefuxiatuen kanpamenduan emakumeen segurtasuna bermatzeko proiektu bat sortu zuen bere gradu amaierako lanerako. Bertan dauden emakumeentzat komunera joatea bidaia arriskutsua da. Ez baitago segurtasunik eta momentu horietan baitute abusu, eraso eta indarkeria pairatzeko arrisku gehien. Horregatik, Naroak hau erregulatu eta hobetzeko proposamena sortu zuen bere gradu amaierako lanerako, eta lan honengatik Conscious Design Award nazioarteko saria jaso du. Proiektuaren eta sariaren inguruan dena kontatzeko gurean dugu gaurkoan Naroa Zabaleta Etxeberria, ongi etorri bigarren kafera. Eixo. Arratsaldeon, zer moduz? Ongi. Kafea nahi duzu? Ez mi esker. Vale. Ez que bigarren kafea da saio hau. Bai. Beti eskaini behar dugu. Derrigortuta gaude. Bueno, Naroa, konta iguzu pixka bat zure hitzekin nola okurritu zitzaizun proiektu hau? Vale. Bueno, proiektu hau, zuk esantzun bezala, nire gradu amaierako proiektua zen, eta pixka zehoze desberdina nahi nunin, 4 urtetan indutena, pixka desberdina. Eta hasi nintzen pentsatzen, eta nik beti aukidut, gizarte arloakin, gertutasun bat edo, eta sanon zeo beto proiektu bukaeran, zehoze horrekin relazionatu haitia. Eta nik beti aukidut interesa eta mino ez dakit, enekin asko tema horrei buruz, orduan jonun ere lagun baten gana, Uxue Flamarik ikasi dula gizarte lana eta ez hitzailea. Eta pixkat esplikatu zian, nik esan nion ideia, errefuxiatuen kanpamenduan nahi nula zehozein, eta orduan behak esplikatu zian, errefuxiatu kanpamenduak, azkenean haundiak dira, dimentsio askoko daude, kolektibo desberdin asko daude, orduan oitako bat aukeratu edo, eta horretako batei erantzun bat eman. Eta horri izan zen, gu emakume bezala edo ezakit aukeratu genuen emakumeen kolektiboa, eta hori hasi nintzen ikerketa prozesu bat, bai artikuluak irakurtzen, jendiakin entrevistak eukitzen, adibidez eukinun bat emakume batekin zehonan Lesbosen emakumeen etxe baten koordinadora bezala, eta hola pixka hitz egiten behaiekin, eta hemendikan ikertzen una, ikusi nun arazo bat emakume asko komentatzen zutela, eta zen oizuk esantzuna komunena. Eta orduan pixkat hortikan lotua, holako zehozen hain nunin. Eta investigatzen jarraitu nun, eta ikusi nun adiez Lesbosen, existitzen dela baino etxe bat, bekiz bat jauz dela. Eta, klaro, hau da, kanpamendutikan kanpo dela edifizio bat, hartu zutela behaiek, reformatu zuten, jarritu zuten dutxa batzuk, komunak, eta hoi intzuten. Eta orduan, nire ideia zen, gutxi gora bera hoiin, mino diferentzia batekin, altzena, zehoze, beste kanpamendu desberdinetan implementatu. Azkenean kanpamendu guztia desberdina dira, eta adibidez, edozein kanpamenduk ez daka igual onduan eraikin bat moldatzeko etxuzte baliabide horiek. Orduan nik nahi nun sortu zehoze, kanpamendu horietan pentsatzen ebai. Orduan hor bueltak ematen, eta azkenean proiektua sortu zen. Eta zehaztu edo
kontatu nola den zehazki, edo zer den zehazki zuk sortu duzuna, ze, bueno, entzuten nahi zeaten entzat, sartzen bazaten naizen ere badago, eta, bueno, bere unibertsitateko horrialdean ere badaukazue ikusi nahi badituzue, ze ematen du, ezagit, diseinu modernoko eskultura ez, edifizio bat, baina, bueno, kontatu, zer den zehazki? Bai, pues hoi, esan duten bezala, nik nekan ideia, beste kampamentutan eta implementatu altzen ze, orduan, esan joe, aberro hain nola iten duten hau, ze azkenean nik nire 4 urtetako karreran indutena da, edifizio bat hartu, eta ja behin edifizio aukita moldatu, eta hemen hasten nintzen, zerotikan, oza, inoiz den du ninolako ezer. Eta bai, sintzen investigatzen, eta behin nola pixuan Bilbon ikasten nula hitz egiten nire pixukidiekin, bat hasitzen komentatzen kontainer maritimoen presupuestua eskatu zula, ez dakize, futuro batian etxe bat iteko, eta sintzela pentsatzen, eta esan, kontainer maritimoak, nik ikasitut arkitektua eta hoi erabiltzen dutela eraikinak iteko, eta nintzen investigatzen pixka, eta ikusi nun altzela. Azkenean kontainerrak aldia pilatu, aldia moldatu, eta azkenean inuna da, kontainer bakoitza ikusi, nire proiektua da Lesbosen enfokatua. Mino prototipo bada azkenean Lesboseako. Eta ikusi nituen Lesbosen zeuden beharrak, eta diseinatu nun modulo bakoitza funtzionamendu batentzako, digamos. Zeo modulo bat dutxana, beste bat komunana, beste bat da tipo eoteko toki bat, sukaldia dakala, asientuak tala, gero da aldagela bat, eta gero eskailera modulo bat. Eta azkenean ja moduluak behin diseinatuak nitunean, estruktura edo inun, azkenean Lesboseko kanpamendua ikusita estruktura inun, eta ideia da, adibidez jutentzea beste kanpamendu batea, eta ja moduluak behin prediseinatuak txuzula, moduluak hartu eta estrukturain, bino kanpamendu horretako moldatua, digamos. Eta gero beste gauza garrantzitsu bat erabilezuna lanean izan da argia. Ze proiektuan helburutako bat da intimitate bat sortzea, ez? Eta hori ere lortu ez enfokatzea argiaren bitartez. Bai, hoi da. Ze azkenian, behin inun estruktura eta idena, eta esan joe, azkenean hauek kaja metaliko batzuk dira, ilunak, gotzak, eta nahi dute hemen emakumea sentitzia, segurtasuna dakala, lasai, agusto, eta sinintzen nola pentsatzen, eta referentziak tala bilatzen, eta aurkitu nun bat, ezagutzen nula, dela Termas de Valls, Zumtorrena, arkitekto bat, eta honek azkenean egiten duna da, zulotxo batzuk ireki teiatuan, argi jauzten dula pasatzen, eta azkenean lortzen da espazio bat pixkat interesgarria. Orduan nahi nuni nolako zehose. Eta gaina, nola ekonomikoa edo izan berdun proiektua, basan zeo beto argi naturala bino. Eta azkenean inuna, junintzen probatzen, segun modulua, azkenean modulo batean interesatzen argia modu batea, eta bestetan beste bat. Eta azkenean importantiena dira, intimitatezko moduluak izango zela komuna, dutxa eta aldagelak. Eta hor, probatzen egon nintzen, zulutxuak irekitzen, eta argia nola pasatzen zen, eta azkenean intentzioa da argiak enfokatzia akzioa eta emakumia. Protagonismo emakumia ematen, eta beste guztia penumbra batian bezala uzten, eta sortzen zen espazio bat pixka bat, como celestial bezala, eta goxua. Eta, hau proiektuaren zea guztia, zehaztu degunean, zuk erabaki zenun Lesbosea jutea ere, bertatik ezagutzeko errealitatea. Eta egon zinen, urtarrian ez, okerrez banago, guri agian beti pasatzen zeguna da, oso urruti tokatzen zegut, igual ez egoain beste ezagutzen, baina zuk bertatik bizi izan zenun. Nolakoa da, hori errefuxiatuen kanpamendu baten egoera, edo behaien errealitatea zin da? Bale, gu ginen, hemendikan ideia batekin, eta gero iritsi ginen area, eta super desberdina zen, pentsatua genuna, pentsatzen zu gauza da, iristen eta okerro da. Eta gu iritsi ginen, gu zaporeak ekin jun ginen, eta iten genuen lan, astelenetik igandea sukaldian, eta errefuxiatuekin eta iten genuen lan, eta hasieran lehengo egunean badenak presentatzen dira, eta zuk esaten zu, nien aroa jartzen goa, ezakize, eta behiak esaten dizute, ni ezakizein, Afganistanekoa eta 3 urte nijo hemen.
eta zugetzen zen, plan, ja lehengo txokia, nola presentatzen dien, nola. Eta hoi, gero ja, konfiantzak intala, igual batzu bere historia kontatzi izute, ezakize. Gero, kampamendura juten ginen, barrura zintzen sartu, leno altzuten sartu, bai zaporeak eta beste ONG askok, minoain restrikzio gehiago jarrituzte, bai, COVID asuntuak inta dena, eskusa bezala. Eta oain bi ONG bakarrik aldute sartu, kanpalekoa kanpotikan ikusten genuen, gero bai, mendi batea jo ginen ikusteko, eta hoi, gu ginenean, esan duten bezala, restrikziopia zituzten, ordutegiak zituzten, atea eta sartzeko, igual atea goizeko 6 aurrea, eta sartu, imaginatu gaueko 11etan sartu bertzuten ez zena sartzen, gaua kanpoan pasatzen zuen. Eta igandetan adibidez, gu ginenean, igandetan ezin zuten ez da atea kanpalekutikan. Eta azkenean zupetxatzen zuta pertsona hauek ez daude kartzel batian. Azkenean askatasuna auki berko lukete atea eta sartu nahi dutenian, ez dakate. Eta hoi, eta guri kontatzen zigutena, adibidez urtarrian junginela, urtarrian kriston otzaiten du Lesbosen, guk iten genuen lo etxe batian, eta iten genuen lo gure pijama potolua, termiko azpitikan, lozakua, bimanta, eta kalefazioa genula jarria horretikan. Eta behaieko gaina Lesboseko kanpalekoa itxasertzian dago, eta horra iziago indikan gehiago maten du, eta hoi kristonotza pasatzen zuten, eta horror. Egia esan. Eta emakumei dagokionean, zer zen argarriena, ez? Badakigu, talen ere komentatu egu, emakumeak beti ongo gea bizapalkuntzaren azpian edo. Emakumeen egoeran zeintzen gehien harritzen zizun gauza? Gu junginen Lesbosea intentzioak inpixkat ikerketa batin, emakumeekin hitzegin, kanpalekura sartu, komunak ikusi, eta nola iritsi ginen, eta ikusi genuen zintzela kanpalekura sartu ez ezer, tema ez genuen asko ikutu, minio egia sukaldian iten genuen lan, 3 emakumekin edola, eta gehiago kostatzen zen emakumeekin errelazionatzia, behaiek distantzia gehiago hartzen zuten zugan, askok etzekiten inglesez, askotan mimikak intala itzein bergenun, eta nahiko zai aspektu horretan, konturatu ginen 3 aste oso gutxi dela, olako relazio bat sortzeko, pertsona batek bere historia ala kontatzeko. Eta adibidez, gukiten genuen lan goizeko 8:30, eta normalian bukatzen genuen arratsaldeko 5:00, Eta egia da emakumeak beti lehenago juten ziela, ordu batak, ordu bi, eta hoi, justo, behin euki genuen konbertsazio batola, beste 2 errefuxiatukin mutiezkoak, eta koordinatzea izaten zioten. Emakumeak zeba juten dira beti lehenago, lanpia algetzen da gero garbitzia eta ez dakize, eta koordinatzea esan zion, eske behaien senarrak deitzen joten plan, goiz guztian hijo umiekin, goiz guztia kanpuan zuz, ezin dutela egun guztia kanpuan egon, umiak txuztelako zaintzeko, eta horrek pixkatxo gatu zigun. Eta, Lesbosen egon zinen, baina egon zinen pein proiektua bukatu zen unean, ez? Eta horrek zertan lagundu zizun. Proiektuan landu zen ituzen, ikerketa eta jendeari galdetuz, baina bertatik ikusteak lagundu zizun proiektuko, puntu guztiak edo berresten, edo aldatu zizun zehoz, guk helburupia jarri genitu jun aurretik, hau, eta hoingo dugu, ez genuen ezer lortu, ezer. Ez ginen desanimatu ez ezer, lehenengo hastian ikusi genuen zeintzen errealitatea, eta jasan genuen ez dugu ezer lortuko, orduan guazen disfrutatzea, esperientzia izatea, eta gauzapiatik hasi genitu nortaz aparte. Adibidez nikatean un konklusio bat etorre ginenean, justo Lesboseko kanpalekoan, kanpalekutik kanpo ONG pila bat, errefuxiatuentzat, emakumientzat, gizonezkoentzat, umientzat dena. Daude eskolak, gimnasioak, emakumientzako espazio desberdinak, gero baino etxia badao. Eta orduan nikatean konklusioa da, igual nire proiektua Lesboseko kanpaleku batentzako ezko lukela ber. Azkenean ez dakate nik uste beharroian, badakate baino etxia eta dena, eta nik uste baten konklusioa izango zela, nire proiektuak igual balio dula, kanpaleku batzuntzako, digamos, como más pobre edo, etxuztenak hainbeste baliabide edo. Eta izango zen. Eta proiektuarekin, Conscious Design Award saria irabazi zenun, Wanted Design nazioarteko plataformak eskaintzen du, sari hau, eta zuk social impact arloan, edo,
eragin soziala edo impactu soziala ezakitu oso ondo nola itzuli. Espero zenun sari hau jasotzea? Ez. Bueno, azteko zoriona, Bai, bueno, da, claro, eskenik leheno barkatu bai. Bi esker. Ez zenun bat ere espero. Osa, nahi idatzi ziaten, nik ikasiet IED Kunstal Bilbon daola, eta, bueno, IED asko daude Europan zehar, eta zentralitatea, digamos, Milanen dago. Eta nahi Milanetik idatzi ziaten, zure proiektua nahi dugu aurkeztu, ez dakizetani, bueno, bale. Santziaten bideo bat, inez daizetani, bale. Eta nik usten un, tipo exhibizio bat bezala zela, osea, onlineko exhibizio bat, bai, ikasliak ezagutzea emateko. Enekin konkurso bat zela. Bai, osea, hasi nintzen egon batian nola behitzen, gero, nik bidali nun dena, eta santziaten, listo, tani, bueno, behitu ingoz, porque ez da noa bidali duten. Eta hasi nintzen nola behitzen, eta gero irakurri nun, premioak ez dakizetani, neri hau da, osa, nik horrea bidali dut, eta nion importantzia man. Eta repente goiz batian, esnatzenaz, eta korreo bat, pues, hor, inglesez, congratulations, zorionak, ez dakizetani. Ze? Osa, haintxez natu nazeut ez zer ulertzen. Beita harriz irakurtzen, eta jartzen zuen premio bat irabazi nula, Lesboseko proiektuakin. Tani, ama, enaz da ez zer ulertzen. Altxan nintzen honetik ni amari, ama, ustut premio bat irabazi utela, tani ama, zerrena? Tani, pues hoi, New Yorkeko gauza hoi. Tani, ama, seguro? Tani, txoin, irakaslia idatziko jod. Eta irakaslia idatzen nion, eta hortikan 3 ordu eta idazten hau, bai, Milanetik deitu nau, te premioa irabazi zutani. Guau. Vale. Ze ongi. Eta hola. Aian hori da sekretoa. Horrelako sarietan eta izena ematea, pentsatu gabe. Oida. Saria dagoela eta... Bai, gero doble sorpresa. Eta orain, hola, labur, gero beste... Etorkizun ez oso urruti batean gonbietuko dugu. Bigarren kafe hartzea, lehenengoa izango da, ez du bigarrenik onartu. Baina zehotzeiteko asmoak azu proiektu honekin? Bai, beti izan da, aurkeztu nunetikan unibertsitatean, beti izan da helburua aurrera eramatia, zehoi aurkeztu nunean irakasliak eta beste ikasliak eta denak, nahiko exito bezala aukizun, eta irakasliak esan ziaten ikusten zutela zehotze bideragarria zela. Eta horrek bai motibatu intzian, eta horregatik anjun ginen Lesbosea, ez dakize, eta hain itzuli gala, pues egia esan oain arte ez ginela iseri, eta bernoa jun, eta hain bat premioak inta, berriro hasi gala ja pentsatzen, eta ze paso man berden oain, ez dakize, eta bilerak juta doztuak nire iraskasliekin berriz, ze fasetan gauden, eta intentzioa bai aurrera eramatia da, mendikan urte batzuta, bezek ikusko egun, ondon. Ze ondo. Jarraitu lanean, zure lan hau egiten, eta gonbidatuko zaitugu bigarren kafe batera jakiten juteko. Bai, kontatuko izu, bai. Eskerrik asko, Naroa. Zuei. Eta eskerrik asko gure entzulei beste behin emoen egoteagatik, baina arratsaldeko 6 gainean ditugu, eta agur esan behar dugu, biharremen egongo gara, arratsaldeko 4etan, berriro 4etatik 6etara, egunero bezala, bihar Deine etorriko da, bihar Unai Elordi Hidalgo etorriko da, informatika hitz egitera, baina oraindik ez dakigu zer kontatuko digun, eta sorpresatxo gehiago berazko hemen izango gara, eta zuen zaila hongo gara. Naki bale panian zatari bolko maio, naki bale panian zatari bolko maio, begin bati lolalkora buranimo, fugnido beldan gigan kolko beurfa, kamina du jarmuka sogna, urfa, sogna, urfa, Bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.